Bideo honetan ikusi behar dugu nola izango zen aurreko ariketa, baina solapamenduarekin, gain jartzearekin. Aurreko ariketan esaten digute sekuentzia hau detektatu beharko dugula, eta gero bueltatu beharko garela hasierako egoerara. Berriz, solapamenduarekin, honen ondoren, sekuentzia honen ondoren, 0 bat ailegatzen baldin bada, zeta batera jarri beharko dugu, zirin kodea badaukagu solapamenduari esker. Hau da, begira. Aurreko ariketan eskatzen ziguten sekuentzia detektatzea. 0 bat, 0 bat, 0 bat, eta orduen zeta jartzen zen batera hemen. Gero, 0 bat, 0 bat, 0 bat, ailegatuko balitz, zeta hemen jarriko zen batera. Sekuentziak horrelatxe direlako, ez dagolako solapamendurik. Berriz, solapamenduarekin 0 bat, 0 bat, 0 bat, ailegatzen denean, sekuentzia ailegatzen denean, zeta batera jarri behar dugu. Baina gero, 0 bat ailegatzen bada, begira, sekuentzia daukagu berriz, solapamenduari esker, sekuentzia berdina daukagu, eta hemen zeta bat jarri beharko genuke. 0 bat ailegatuko balitz, orduen sekuentzia hau hemen izango genuke, eta hemen zeta bat izango genuke. Eta berriz 0 bat hori ailegatuko balitz, pues hemen daukagu azkeneko sekuentzia hau, eta zeta piztu beharko zen, pues lau aldi horietan. Gaine jartzearekin, gain jartzeari esker, solapamenduari esker. Orduen, hemen jarri ditut aurreko ariketaren egoera diagramak, eta ikusi ezagun nola aldatuko zen, hau kontuan izan da, hau eskatzen badigute ariketa honetan. Orduen, dena berdina izan behar da honutza ailegatuta, kubosta ondo dago, eta kuseian, begeratzazu, egoera honetan, ja badaukagu sekuentzia osoa. Eta gero, honen ondoren bat ailegatzen bada, hasierara bueltatzen ez, sekuentzia osoa galtzen da, beraz hori beti bezala izango da. Baina orain, 0 bat ailegatzen baldin bada, 0 hau ailegatzen bada, izan daiteke sekuentzia honen 5. bita. Hau da, 0 bat ailegatuta ez gara joan behar honutza, hau ez da horrela izan behar. 0 bat ailegatuta izan daiteke bigarren sekuentziaren 5. bita. Orduen aldaketa hau izango zen. Ados, hau solapamenduarekin. Bestenekoa berdina mantenduko zen. Eta hau egia taulan zer eragina izango zen honek? Begiratagun. Bat 0 egoera, dala hau, bat 0 egoera 0 sartzen denean, bat 0 bat sartzen denean berdina da, 0ra bueltatzen gea, baina bat 0 egoeran 6 horretan 0 bat sartzen baldin bada, ez gara bueltatu behar untza, bueltatu behar gea 5. egoerara, irtera batera daukagu, egoera horretan irtera bat jarri beharko dugu, baina bueltatu behar gea 5. Zeren bat ailegatzen baldin bada gero, honutza ailegatu behar berriz. Hau mantentzen da, eta D hauek aldatzen badira horrelaxe, bat, 0 bat, eta baditugu sarrera konfiguratuta nahi dugun sekuentzia berri hau egiteko. Aldaketa izango zen bakarrik beharrezkoa, hau kontuan hartzeko, gain jartze hau edo eta solapamendu kontuan hartzeko. Gero, mendik aurrera gogoratu. Sarrera guztiak eta zetaren karnof guztiak egin beharko genituzke eta zirkuituan sartu aurreko ariketan bezala. Ados, ikusi dezagun ze eragina izango zuen. Honek mili makina edo egoera makina honetan. Honutzaino, azkeneko egoraraino berdina izango zen. Hemen baditugu lehendabiziko 5 bitak eta hemen 0 bat ailegatzen baldin bada, sekuentzia ia guztia galtzen da eta lehendabiziko 0 hori izango zen hori, baina bat ailegatzen bada, bueltatzen geha. Hasierara, esaten zuten bezala aurreko ariketan, eta irtera batera jartzen dugu. Orain ez, orain, hau ez dugu egin beharko, ez gara bueltatu beharko hasierara, baizik eta batera jarri beharko dugu irteera, baina eske lau hauek izan daiteke gure urreko kodearen lehendabiziko bitak, beraz, ailegatzen baldin bada, bat, bueltatu beharko gea, egoera ontara. Bat ailegatzen bada, izan behar ditugu lehendabiziko 4 bitak eta irtera batera jarri. Gero ailegatzen baldin bada 0 bat, irtera 0ra eta urrengo batarekin batera. Ikusten duzu, 0 batekin berriz piztuko ziren. Orduen, honen eragina egia taulan zein izango zen ikusi dezagun. Q5 egoerak hementsi ditu bat 0 bat eta bat 0 bat. Bat 0 bat, 0 ailegatzen bada, bueltatzen gara 0-0 batera, egin duen bezala. Baina bat 0 bat, bat ailegatzen bada, ez gara bueltatu behar hasierara, baizik eta bueltatu behar gea, laura, bat, 0-0. Irtera, batera jarri beharko genuke, hemen ikusten dugun bezala hori bai, eta D hauek izango ziren, pues bat, 0-0. Gorria jarri ditut irurak, bat, 0-0. Eta hemen berdina, hauen karnofekin beharko genuke, eta 3 flip-flopen zirkuito horretan, zirkuito horiek sartu. Ados, hau ere nahi nuen azaltzea, zeren askotan
nazten zarete asuntutxo honekin. Ados, aurrera.